Bai, suposatu itxiko da bila deskantzatzen, ez berri zena zegoen benaldi batetik bestera zuzendaritza eta azokaren ardura nagusia pasatzea. Eta bai, eta ja ondara laburtetik ibil nintzen juntarekin negoziatzen, esatzen beste persona bizitela, eta bueno, bazkinen heldu daguna, 30 urte gara ondoren, eta pentsatzen dut azokarako eta danentzako onerako izango dela. Bai, bina girean jarritzen dut, eta azokarekin loturarekin jarraituko dut, eta senti hortan ez da itxita alde ikin dutela, baizik eta hemen egon gonaz, eta senti hortan pena hori ez da hain handia ere. Eta pentsatzen dut emago ez dela posibilitateak azokako beste arlo batzuk ilontzeko, eta baita ere Durangoldeko beste arlo batzuk lantzeko. Bueno, zorizonak inarten inako biharra gaitxik, ez dakit ondorengoari ze gomendizo edo hor alboan egongo zela suposatzen dut berakin datozen urtietan, ezta? Bai, baina pazientzia sartzeko. Durangoko azoka zezena hundize da, eta pazientzia sartu bida, eta luzenpini zimitzako zezenari buelta batzuk moten, eta kantzelte gero june zezena ine, eta pazientzia sartzeko. Azikeran, hasi zinean ian imaginauko zen duen, olako bat izango zala aurtengua? Olako ona alduko ginela? Bueno, ni pentsatzen dut inorezan imaginatzen hori oinoreza bai guk hortako ingendun lana eta hori izan gure asmo eta bar, baina pentsatzen dut evoluzio natural baten barruan izen dela, eta zente hortan gure lanaren ondorioa, eta beste jente askoren lanaren ondorioa eta jente askoren erantzunaren ondorioa dela. Orduen zente hortan, posileak eginak jakin izan dugu eta gaur dauen mailara ekarri dugu azoka bera.